Gaiari heldu nahi diot, nik historiatik, lehenago itxasoan etzen izotz faltik, ez dakit sudur edo belarrietatik, baina hartzen diedan arrastoagatik, igual inglesak datoz euskaldunetatik. Igual inglesak datoz euskaldunetatik. Euskalduna maiz dabil urrutira joaz, nunbait berak ez duen zerbaiten asmoaz, Londresen bertakoekin mintzo eta solaz, baina inglesez ezin guk egin ganoraz. Leno jarriko dira inglesak euskaraz. Leno jarriko dira inglesak euskaraz. Baina historia dago aizentzuz gustua, banik egin nezake jokin apustua, hemen nabari dela euskaldun eskua, fisikoki daukate gure arrastua, euskalkia daukate pixka bat nastua, euskalkia daukate pixka bat nastua. Inglesa ikastea ikasgai biharko, batzu bidea hartu gaur Londreserako, hortara etorri ziren asko eta asko, baina batzuk daudela aipatu beharko. Euskal Herrira joan ezin dutelako. Euskal Herrira joan ezin dutelako. Gogoan daukat mutiletan eskatoa, oraingo ezin joan eta lehengo eskapoa, nere ondoko gari horkakoa, ez alda mutiko bat makarretakoa, Beatles argazkitatik ateratakoa, Beatles argazkitatik ateratakoa. Hau makarra bezala sarri da azaltzen, baina itxurak ez du bere arima saltzen. Olako espeziea ari da ugaltzen, gari errezago dut nik imaginatzen, larruzko txuparekin kupela dantzatzen. Larruzko txuparekin kupela dantzatzen. Ez baina personala birmoldatzeko gai, gelditu etxean edota joan nora nahi, ta honek Inglaterran lur hartu zuen ai, ta honek
ni begira, nik naiz ez nun esan nahi, roka gogorra da ta bizitza ere bai. Roka gogorra da ta bizitza ere bai. Gari ezagutu nun, nik askoz lehenago, batera egin gendun, horren beste trago. Ta gero bizitzaren bestera igaro, bera degula esan beharrik ez dago, bizitza eta roka baino gogorrago. Bizitza eta roka baino gogorrago. Esan beharrik ez da, azkeneko gurtxo azala guen. Urrengo gaia, aztenik, zenbaki bat eta letra bat izango dira. 15 hemen. 15 hemen. 15 hemen. 15 hemen. Euskal Herrian lortu genuen guk gorakada garbia. M15 baino nahi den maiatzaren 22. M15 baino nahi den maiatzaren 22. M15 da Puerta del Sol, akanpatuak lagunak, ta Euskal Herri ruralarentzat da San Isidro eguna. Ta Euskal Herri ruralarentzat da San Isidro eguna. Badakitzazu amets nik amets, bakar dudala. Mundu osoa izango dala gaur Euskal Herri rurala. Mundu osoa izango dala gaur Euskal Herri rurala. Akanpatuentzat konseju bat baserria beiratuta. Mundu osoa alda liteke baina lurra goldetuta. Mundu osoa alda liteke baina lurra goldetuta. M15ko jendeari horbi joan ere hitzekin. Zeinen aurka zauden, jakin aurretik zeinen alde zauden jakin. Zeren aurka zauden, jakin aurretik zeren alde zauden jakin. Ba Puerta del Sol egunari erantzun nahi nioke fin. Ni solidarizatu egiten naiz eta arrotza egin. Ni solidarizatu egiten naiz eta arrotza egin. Solidarizau egin naiz nire, baina kantatzea kosta.
Gutxi edo gehiago hoixe danetzat maiatzaren 15. Gutxi edo gehiago hoixe danetzat maiatzaren 15. Nik ere nion ez ginduztela ordezkatzen ta mekauen. Ta 22an ohartu nintzen zeinek ordezkatzen hauen. Ta 22an ohartu nintzen zeinek ordezkatzen hauen. Esan nahi dizuten 15-en gogotsu zabiltzan horri. Borroka gogoz baldin bazabiltz Euskal Herrira etorri. Borroka gogoz baldin bazabiltz pakik ez eman inorri. Nik erantzungo diot neretik, neure ikuspuntu berritik. Bakoitzak borroka egin behar du albada bere herritik. Bakoitzak borroka egin behar du albada bere herritik. Kopla batean esan dituzu, orain amets 3 egin. Baina hor dabil, igual herririk ere ez duen gehiegi. Baina hor dabil, igual herririk ere ez duen gehiegi. Onartzen ditut Puerta del Solgo, oiu kantu eta zaunka. Euskal Herriak aterik ez du baina leio bat badauka. Euskal Herriak aterik ez du baina leio bat badauka. Euskal Herriak leio bat badu benetan oso polita. Presoentzako irekia eta txakurrentzako itxita. Presoentzako irekia eta txakurrentzako itxita.